Gabon denoi, dara esatu nahi zuen nahi, txente rekondo, alde gezea, nazio arteko aditua. Hango, derri guaino bete bezegik eta. Ni bizkoa zaiatekunak, han bizkoa ikusi deun hango, ba, hango realia, dea, hango, han nola bizigen, ze ikusi deun, eta gehin bat esan ba arai gudaletxetik eta bueno, alkate mentzeo uste zen ikotxero txego eta oin gatik junitzela ba palestineko realiadea o ikustea eta ba, eskerrak eman arai gudaletxei eta geho betzatu binin ez tala bakari hau txafun eta hango gauze ikusi eta xilik ditzea. Ezke finen, udaletxeko partaide bezala noa juntzen, ba, ordu gure historioan piskoa transmititzea han ikusi duena. Han ikusi duena. Zoi jakiteko, ba, kalkunen, ba, kutxora bera, Palestinan, ze egorea da. Esan bar dana da, Elburu bat zala gurea ba bai aleko udaletxetik batetik gero beste udaletxea zestokoa juntzana ba zenidazea hango herri batekin guk azken pinen alain herri bat o hausua o zer herri bat eta bueno han pentsatzen diat, gauze ez dala zenigetzea hauntza jonda zenigatuta, ez ba, jo, ba, eskoate imadala, ba, eskako horreo beste esakin, eta eskoate hango realiadea, han separatzean, hemen separatzean, eta bizko bat hartu eman hau ikbitzea. Daiz, egoera politikok, tik aparte, ba, zaliteke beste egoera kulturala bat, eta egora ekonomiko aldetik egin ezer bat ditea bat zauk, eta sentidu urtan. Elmurue, ba, eskera betzalako ikuspuntuti bezala, ba, hango instituzioki, bora instituzioa zari erakunde politikok, alkatek, eta alkatekin da egon, eta guk, hemen, eskera betzale bezala, harko unen, ematen nahi gian pausok, eta nabak izue, ezte realia bat daula gako unen, ez daula, zera, guandala bosto, zei urteko zeak inzela, eta buelta manda, aipeak, ba, guri ba, akutxe hazi, espiketo hazi, zei goenetan bizigien. Eta, funtzioak, egin nago iduan. Egun izuan, egon ginen zeakin, FLP-koko kidekin, Alfatak, geho Ramalako, Ramala, dekeia kapitala bat nahiko, kapitala este ekonomikoa bitzat furtena. Ba, referentzia. Hango alkatezakin, geho beste alkate batekin egon ginen, bezi Bersaiteko alkatekin, oso jatorrak, eta, bueno, bizkoate transmititu, ba, hemengo realia da, haik hango seketat esan, eta sentidu urtan da, oso bidaia horna, aberatza. Nahi dite, biru gauz, zatea, zetaino sentitzean, zetaino humilatzituen palestino jendea. Ezkede, zatea, ez bali madik usteen, ez da, ez zau sinistik. Eta, bueno, hola, piskote nire hasi eragudek, eta txontek piskote egon segita. Atzaldan guztioi. Askotan esaten dugu, hori, ez publikoki guarela nazioarteko analistak baino batzutan geha analistok. Zaten, bueno, ikusi behar da angoa, eta ni uste bere esperientzia nire txapa baino asko aberatzagoa izango dela, segurenik. Ikusita gaur egungo egoera bai Palestinan, bai Saharan, bai Euskal Herrian, eta bai hainbeste errealitate desberdinetan,
niretzat klabe bat dago honen gainean. Gero sakonduko de pixka Palestinan egoera, baina niretzat gainera eta nator bat Rodríguez Zapaterorekin oain dela denbora gutxi esan bakoarekin. Hau da, Sahararen inguruan jendea jarri da sutan eta Zapatero argi eta garbi esan du. Hemen primatzen direnak dira estatuko gauzak. Han dago klabea, estatua. Edo interesako da. Ez bazara gaur egun mundu honetan estatua, zoritxarrez, bigarren lerro batean kokatuko zara. Ikusi dugu Sahararekin, ikusten dugu munduan zehar beste realitatearekin, berez, estatu gabeko naziok behar dugu gure estatua propioa, ba, parekotasun batean ibiltzeko munduan zehar. Eta hemen, Palestinan, Saharan, taleku guztietan, eta ikusiko dugu gero bukaeran segurazki, ez dute balio hirugarren biderik. Eta hirugarren biderik dira askotan autonomiak eta olako proiektuak. Eta ez dute balio ze agortuta daude. Baina ez hemen, agortuta daude edozein tokian. Gaur egun Europan, gure pope askok eta askok esan dute behin eta berriro, Europa, ba, bai eskualdeko Europa, bai erregioak, bai ez dakitzer. Gaur egun Europan, estatua ez bazara, eta krisiarekin oso ondo ikusi inda, ez duzu zerignik. Are gehiago, naiz eta eskualde edo autonomia bat izan, gaur egungo makroirioiek, Paris, Londres eta olakoak, pisua askoz potenteagoa daukate, abotz askoz potenteagoa errealitate horretan. Berez, bai Palestinan, bai Euskal Herrian, niretzat, estatuarena ezin dugu inolaz ere ahaztu. Eta Palestinan, zoritxarrez, ba errealitatea oso gordina, oso bortitza izaten da egunerokotasunean, eta jatorriz, ba topatzen dugu beste puntu amankomun bat.